Jakintza zabaldu nahian, historia gai bati heldu nahi izan diogu gaurkoan, Eusko ikaskuntzaren tartean. Txalaparta argitaletxea, Andres Irujoren Ekin argitaletxeko katalogoa berrargitaratzen ari da. Katalogo honek euskal kultura, euskara eta garaiko politikari buruzko testigantza baliotsuak biltzen ditu. Azken sail hontan, politika kontuetan kokatu genezake, Jesus Galindesen Los Vascos en el Madrid sitiado liburua. Jesus Galindes Madrilen aritu zen lanean 36ko gerra bitartean, Eusko Jaurlaritzako preso eta desagertuen saileko ordezkari zen. Los Vascos en el Madrid sitiado liburuan, objetibotasunez kontatzen ditu, gerra garaian Madrilen gertatutakoak. Hori baita Galindesen ezaugarrietako bat, objetibotasuna. Bestea berriz, justiziari buruzko filosofia. Gerra garaian ere, etsaiari bere eskubideak aitortu behar zaizkiola aldarrikatzen baituen. Guztionta, zaritu gara Josu Txueka irakasle eta historialariarekin, bere garaian erbestean zegoen Andres Irujoren Ekin argitaletxeak atera zuen liburu hori, hasteko ekinen katalogo horren garrantziaz galdetu diogu Josu Txukari. Ekin izan zen Frankoren garaietako erbeste aldian edo erbestean, Euskal Herriak edo Euskal Kulturak izan zuen argitaletxe importantena. Gero sortu ziren hemen izan ziren beste argitaletxe batzuk, esan nahi dute Euskal Herrian bertan, baina erbestean, eta batez ere lehenbiziko frankismoren hamarkadetan, 40ko eta 50ko hamarkadetan, esatako Euskal Kultura izan zuen islada importantena nolabait esateko erbestean, eta erbesteko argitaletzen artean, Euskaldunok eta Euskal Herriak izan duen argitaletxerik importantena zalantzari gabe Ekin izan zen. Eta horregatikan importantzia dauka, zeren, liburu asko kaleratu zituzten Irujotarrek, eta Andres Irujok eta bere laguntzailek, hor Buenos Airesen, baina gero zabalkunde nahiko handia zuten, probesten zituzten bide zazi legalak, ilegalak eta olako kontuak, eta Euskal Herria etzen ziren liburu asko, eta jendeak batez ere adin bat jaukan jendeak segurazki oso gogoan izango ditu Ekinek argitaratzen zituen liburuzka txikiak, zeren portada oso antzekoak ziren beti Jon Zabaloren egindako letra edo izki diseinu batekin, eta zirkulatzen zuten liburu horiek dezente. Bai, eta importantea segurazki zuk esan duzu garaiko kultura eta baita politika ulertzeko ere, ez? Bai, zeren hasiera batean sortu zutenean argitaletxe hori Andres Irujok eta López Mendizabalek, zeren bere lankide nagusia izan zen, sortzaile izan zen Andres Irujo, eta hil arte bera aritu zen Ekinekin hor Argentinan edo Buenos Airesen, baina lankide zuzena izan zuen López Mendizabal, Tolosako imprimatzaile eta bera ere bai erbestean zegoena, eta bere lehenbiziko liburuak edo bere fondo horren barruan lehenbiziko atala izan zen Biblioteca de Cultura Vasca delakoa, orduan kulturarekin zer ikusi zeukaten liburuak. Baina hortaz gain beste adar batzuk edo beste ale sorta batzuk sortu zituzten, eta esateako batean hasi ziren argitaratzen gerra garaiko eta errepublika garaiko testigantzak eta oroimen liburuak eta bar, eta orduan zera politiko edo kutsu politiko zuzena zeukaten liburuak, ez? Eta aparte izan zen beste hirugarren ale sorta bat, eta izen euskera ingurukoak edo euskera hutsez egindako liburuak, eta hola, baina importantenak izan ziren alde batetik Biblioteca de Cultura Vasca delakoa, eta hor gutxu gora bera 70 gorako liburuak argitaratu zituzten, eta gero testigantzen liburuak. Eta esateako, gaur aipagai daukaguna, Los Vascos en el Madrid sitiado, kokatu beharko genuke bigarren atal horretan. Hori izan nahi zuzen ere testigantza politiko horien adibide izan daitekela, Los Vascos en el Madrid sitiado, orain txalapartak berrargitaratu duen liburu hori, ez da. Hasteko autorea Jesus Galindez, nor zen? Jesus Galindez zen
sortzez Madrildarra, baina, bueno, familia eta familiaren jatorriak Amurrion Araban kokatu beharko dugu, orduan bera zen, eta berak sentitzen zen bere burua Amurrio tartzat, edo Arabakoak, edo Euskalduntzat, naiz eta Madrilen jaio izan, zeren bere gurasoak amurriotarrak ziren, eta arbaso guztiak, eta bere aita, bueno, medikua zen, nahiko mediku famatu, nahiko mediku ona bere arloan, eta bera horregatikan hor zegoen Madrilen lanian, eta hor jaio zen Jesus Galindez. Baina Jesus Galindez oso gazte hasi zen, bueno, Madrilen bertan zeuden talde euskaltzale eta olakoetan lan egiten, eta ez zen ere Errepublikako urtetan berazen Eusko ikasle batzaren partaidea, gero bat egin zuen EAJ-arekin, EAJ-aren militante izan zen Errepublikaren urtetan, eta gerra zizenean, bueno, lehenbiziko unetik nolabait esateko, bueno, bera lerrokatu zen hor zeuden euskal nazionalistekin, eta bueno, hor zituzten hainbat talde eta batez ere EAJ-aren bitartez ordezkaritza bat martxan jarri zuten, gero ordezkaritza hori bihurtu zen Eusko Jaurlaritzarena, eta hor sartu zen buru belarri Jesus Galindez. Eta, bueno, kontu horiek kontatzen ditu nerre batean, ze gauzak egiten zituzten bai EAJ-aren ordezkaritzan eta gero Eusko Jaurlaritzaren ordezkaritzan zer gauzak egiten zituzten, eta hola, horiek kontatzen ditu liburu honetan. Los vascos en el Madrid sitiado izena du, zuk aipatu duzun bezala, berak Madrilen lan egin zuen eta nolabait ere gerra garai hortako testigantzak eta hartzen ditu. Eta bereizitasun bat balin badu, gerrarekiko oso objektibo zela, adibidez, txaiari, zor zaizkiola, eskubide batzuk eta alakoak aipatzen ditu, ezta? Bai, bi gauza horiek nik uste dut nahiko aipagarria direla. Alde batetikan liburu bezala oso interesgarria da, zeren ez da liburu alderdikoi bat edo partidismoz jotako testigantza, baizik eta gero ikusi dugu nola hortikan, bueno, hau argitaratu zuten Buenos Airesen 1945, eta 70ko hamarkadan, esan nahi dut ja Franco hil ondoren edo Franco hiltzear zegoenean, erbestean eta bai hemen hasi zirenean argitaratzen hainbat gauza ja nahiko objektiboak gerrari buruzkoak, liburu askotan eta historiagile serio eta zientifikuak direnak hartu dute liburu hori erreferentzi bezala, horrek esan nahi du fidagarria dela oso, esateako nik aipatuko nuke oain dela gutxi gainera berriro argitaratu dute Jan Gibsonen liburua, horrek idatzizun liburu bat Madrilgo kontuetaz, esan nahi dut erretaguardian gertatu ziren hilketetaz, taulako kontuetaz, Parakuellosko hilketa famatuetaz eta bar, eta berak hartzen ditu Galindezek plazaratu zituen datuak objektiboenak izango balira, eta hori alde batetikan fidagarria dela, eta beste aldetikan bigarren faktorea da hori. Gerraren aipatzen dena, izuzten ere, txaiekin eta eskubira dituztela eta... Liburu horretan isladatzen den filosofia da justizia sakon baten filosofia. Hau da, gerran, eta izuzen ere, gerra da gauzak guztiak pikutara doazen unea eta bar, orduan justiziak frogatu behar du justizia dela. Zeren, egoera paketzu batean zuzenbidea, justizia, olako kontuak, funtzionatzea normala da. Edo, izan beharko lukeo, bai, egia da. Baina esan nahi dut, egoera zaienetan, orduan askoz gehiago frogatuta gelditzen da, ea benetazko justizia den, edo ea benetazko zuzenbidea martxan dagoen, edo ez. Eta berak behin eta berriro isladatzen du liburu horretan, beraiek zeukaten ikuspuntua, eta hau da, egoera zaienetan ere, etzaiet eta olako jendeari hartortu behar dizkiete eta onartu behar zaizkie beraien eskubideak. Eta gizalegiz jokatu behar dela. Eta ez dela zilegia jendea torturatzea, ez dela jendea bide legaletetik kanpo kartzeletan edo ziegetan edo txeketan edo lako lekutan atxiloturik izatea, eta askoz gutxiago jendea hori hiltzea inolako epaiketarik izan gabe eta olako kontuak ez.
eta horren ildotik, bueno, beraiek lehen aipatzen nun nik Eusko Jaurlaritzaren bitartez eta Euskal Ordezkaritzaren bitartez egin zituzten aktivitateak neurri handi batetan hoiek ziren indartzea justizia eta gizalegea, ez? Da ibiltzea, ibili ziren bezala, txekaz txeka eta kartzelaz kartzela, jende hor gatibuz egon jendea askatzeko, trukaketan bitartez, edo gelditzen bat ziren, epaiketa zuzenak izateko. Horixe, beraz, urtarriaren 16 hontan, astelehen hontan, eta Eusko Ikaskuntzaren txokoan tartean kontatzeko genuena. Bestela, informazio gehiago irubebikoitza.euskoikaskuntza.org elbidean izanen duzue. Dena den eta informazio zuzenagoa nahi izan ez gero Eusko Ikaskuntzaren Iruñeko egoitzara jo dezakezue. Gaztelu plazako 43 bis elbide hortan aurkituko duzue.